Bueno, Jose Luis naiz, eta zorionez irakaskuntzan sartu naiz, eta zorionez ere, lehen ikasleak eukin nituenak, bultzatu ninduten jarraitzera lan honetan, irakasle edo ikasle haiek oso jatorrak eta oso xamurrak izan zirelako. Ni bukatu nituen ikasketak 71an, eta 74a bukatu nuen magisteritza. Magisteritza edo medikuntza nahi nun, baina azkenean magisteritza erabaki nun, eta gaur egun eskerrak ematen diot halako erabakia hartzeagatik. Magisteritza bukatuta ikastaro bat egiten nahi ginenan, lehen Iruñan magisteritza eskola zen eraikuntza zahar hartan, eta abuztua zen, eta Feliciano Finillo hildakoa etorri zen, hurbildu zitzaidan, eta galdetu zidan irakaskuntza bazekien bukatu nuela, eta galdetu zidan irakasle gisa Lizarrara. Ni ez nun pentsatzen ezerrez, orduan soldaduzkaga gelditzen zitzaidan egiteako, ni orduan 20 urte nitun, eta ez nun ez da pentsatzen ere, baina azkenean holako erabakia normalki egun batzuk pentsatzen dituzu, baina momentuan esan nion baiez, beste gauzan pentsatu gabe. Baiez esan ondoren, bukatu ginen ikastaroa, oinatibiarekin ikastaroa bukatuta, irailean, lehen egunan, hasi ginen han ikastolan, ikasle berria, 20 urterekin, aurra bat nintzen orduan, baina ilusioz beteta eta pozik hasi ginen. Orduan euskera zen ikastaro hori, eman zuela, orduan irakasle gutxi ziren euskeraz egitenak, eta Nafar Gobernoko diputazioa erabakizun halako ikastaro bat euskeraz, eta han apuntatu ginen guztiak irakasle euskaldun zarra ginen ja. Baina, bazegoen batean bat ere euskera gutxi zekiela, eta hala eta guztiz ere, han apuntatu zen, eta 15 egunekoa izan zen, ez zen beste mundu gauzarik izan, baina, pozik egin ginen ikastarotxo hori. Feliciano Pinillos dirudi, orduan diputazioan, Xole Erbiti, hila zena ere, Xole Erbiti, hemendik hurbil Ilarregikoa zena, eta diputazioan lan egiten zuen bera. Eta nik uste dut, ez nago ziur, baina nik uste dut berarengana hurbildu zitzaiola Feliciano Pinillos. Eta honek Xolek ezagutzen zuen nire osaba, hemen Eratxunen eta Iruñan irakaslea izan zena, eta esan zion, oye, no conoces a nadie, eta nire osabako esan zion, sí, pues mira, mi sobrino acaba de terminar magisterio. Eta orduan, Xolek errantzion, halako Jose Luis Jorajuria, eta ikastaro honetan dago, eta orduan etorri ziren zuzenean erengana. Orduan zuzenean erengana, baina nik uste dut hori Xolek bidalitakoa. Nik uste dut Nafar Gobernuarentzat egiten zuela berak. Hezkuntza mailan zegoen sartua, eta orduan euskera departamentorik ez dakit bazegoenik orduan, baina hor bera euskalduna zen eta hor zegoen hezkuntzan, eta orduan suposatzen dut alderdi hortatik jozanko zuela Feliciano, berarengana. Galditzera ezagutzen zuen baten bat edaula, eta gero hurbilean erengana jo zuen. Eta ni momentuan baiez esan nionez, hortzen gelditu zen gauza. Orduan, 74a zen, ezta? 74an hasi nintzen, irailan, 74ko irailaren batean, hasi nintzen han. Baina, klaro, orduan ikastola, ez zegoen ikastolarik, Lizarran. Joan behar izan genuen Colegio Diocesano Nuestra Señora del Puy, han zeuden aurretik, ni sartu nintzenean martxan zeuden, baina bakarra han zegoen lehenengo, bigarren eta hirugarren maila. Colegio Diocesano Nuestra Señora del Puy hortan, baina gai guztiak denak gazteleraz ematen ziren gehienak. Bakarra zegoen irakurketa eta kontari egoten ginen euskeraz. Baina gai guztiak ziren gazteleraz, matematika eta horiek guztiak gazteleraz ziren, ez zegoen materialarik, eta gainean, Diocesano de Nuestra Señora del Puy, baimena eman zuen ezan gela haietan, suposatzen dut izango zela
baldintza horrekin gu klaseak hori gazteleraz emateko eta horrela izan zen. Txikia frontoian egoten ziren, bai. Ni zuzenean, etorri nintzenean, Nuestra Señora del Puira joan nintzen, zen eman zidaten ordua lehen maila, EGB lehen maila, eta zegoen bigarren eta hirugarren maila, bigarren eta hirugarren maila bat zeuden irakasleak, eta behar zen bat lehen mailarako. Eta orduan ni berria, lehen mailan sartu ninduten. Eta lehen kursoa hartu nun lehen maila. Gero soldaduzka joan nintzen, Aiunera, eta ni pentsatzen, gero bueltatzerakoan ez nintzela itzuliko Lizarrara. Baina bueltatu nintzenean, berriz Feliciano Pinillo, segun batzu lehenago, deitu nindun, esanez, han plaza nuela, eta pozik zeudela, eta han jarraitu zenko banu, han jarraitzekotan, eta eskertuko zutela asko, eta ez nun beste lekurei, eta joan nintzen berriz, jarraitu nun Lizarran, eta ezkondu arte, han seitu nun. Bai, justo ni Aiunen nengoenean, bera hil zen, azaroaren 75ko azaroaren 20an edo hil zen. Eta, bai, orduan euskera giroa ikastoletan eta hola oso traketsa eta, ikaragarrizko meritoa eta gaur egun bueltatzen baldin bagera intzina pixkot eta irakurketa sakon bat eginta, esaten duzu ikasle horien gurasoek ze meritoa eta ze ausartak izan ziren holako esperientzia berri batean sartzeko. Eta gainera jakinez, zela ez haientzat, baizik haien seme alabarentzat. Begira ze konfiantza izan behar izan zuten, bere barruan, esateko holako abentura batean sartzea haien seme eta alabak. Entzu zure kabuz, sartzen zera edozein gauzan, ez? Aterako naiz, nondik edo handik, ez? Baina semea eta alabarentzat beti nahi duzu hoberena, ez? Eta orduan teorian, Nuestra Señora del Puy, han Lizarran hobenetarikoak akotxaren artean, ez? Baina, bai, bi ziren, bat hirugarren maila zegoen Felix Sagaseta, bigarren mailan Maite Sarobe, eta orduan lehenengo mailan ni. Eta aurre hezkuntzan, txikia frontoian, zeuden Maria Puy Pinillos, eta gero, beste batzuk orain, ez dudala gogoratzen zen, harreman haiekin ere gutxiagoa zen. Gu beti bilera guztiak eta dena egin behar genituen, hango irakasleekin eta ikastola hori gelditzen zen pixkot Reyes Josune, baliteke, Josune, Felixen emaztea, Reyes lakuntzakoa, zena, horiek aurrezkuntzan uste dut zeudela, bino, ni juntan orduan uste dut zeudela Tere Moneo, baina, ni Tere Moneo ez nun, bere semeari ez nion klaserik ematen zion honek, Felix honek, Feliciano Pinillos, baina Feliciano Pinillos ere alaba zarrena zen urte bat gazteagoa, oraindik ni sartu nintzenean ez zegoen EGB-en, baizik aurrezkuntzan zegoen, eta batez ere gehienak, Txasko eta Pinillosekin. Jesus Txasko eta Pinillosekin nun harreman handiena. Gero bat zegoen beste bat Garrues, ez dakit hori sartuta zegoen, baina nola zen Feliciano zen koñatua, ez dakit juntan zegoen sartua, beti berarekin egoten zen, eta horiekin izan zen harreman handiena izan nuena. Baina gehiena dudari gabe, hildako Feliciano Pinillos horreri egin behar zitzaion monumento bat, Lizarran, Iruñan eta Nafarra osoan zen. Izan zen gizona txapelak entzeko modukoa. Gurasoek garrantzitsuena, haien kasuan da, jaia hezkuntza mailan ez zirela sartzen. Konfiantza guztia zuten irakasleengan. Zerbait gertatzen baldin bazen, inoiz zurekin hitz egin gabe ez zuten semea edo alabari kasorik eginen. Edozein gauza gertatuz gero, lehen gauza joango ziren zurengana eta gainera galdetzen edo jaia barkatzeko moduan, edo barkamena eskatzen. Jakin gabe aurrak arrazoia zuen edo ez. Gurasoen implikazioa alderantziz izan zen beti gure alde, eta bagenikien bere sustapen morala hor zegoela.
laguntza ateraldiak egiteko, haiek beti kotxeak prestatzen zituzten, edozein ateraldia egitera joan behar baldin baginen, haiek prest, bazkaria prestatzeko, hau egiteko, zer behar duzu, zer ez duzu behar. Orduan gainera ateraldiak gutxi egiten ziren, ni gustokoak nituen, eta gainera banekien ikasleak beste olako lekuetan esperientzia maila haientzat goi mailakoa izango zela, eta orduan saiatu nintzen ateraldiak egiten nire herrira eta horrelakoak, ez? Eta hori, gurasoak beti laguntzeko prest, ezin nuen eskatu behar ezerrez beti antzeudelako. Orain ja ateraldiak eta hola egiten duzu, Parisera, Mallorcara, Barcelonara, holako ateraldiak ziren, ez? Baina orduan Zaldia City eta Erasun City ziren orduan aipatzeko herriak ziren, ez? Haiek eta ni zorionez edo zoritxarrez giro edo saldiskoa naiz, ezkondu nintzen eratxungo batekin, igual giro eta gehiago jotzen dut eratxunera, baina Zaldiaz ere leku zoragarrian dago eta onara etorri ginen. Lehen 2 urtetan etorri ginen nire baserri batera, hor Labaien eta Zaldiaz tartean dagoen baserri bat, mendietan galduta. Gero etorri ginen Zaldizko etxe batera, eta gero beste 2 urte joan ginen eratxungo etxera, gaur egun Juliantxo pilotari bigarren horren etxera. Irtera horiek egiterakoan, lehenengo helburu nagusiena zen haiek beste giro desberdin batean ezagutu gehiago. Euskera zoritxarrez, esan dudan bezala, haiek euskera liburuak eta denak gazteleraz eman zuten, eta lehen, 2., 3. promozioa jaia euskera gutxi atera zuten. Eta bino gutxienez, onara etortzen baldin baziren, hemen Zaldiaz eta Erasun herri horietan, eta orain dela 35 urte, gehiena entzuten zena euskera zen. Eta liburutik gutxi zekiten euskeraz, baina gutxienez hemen entzunda zerbait beste giro desberdin euskaldun batean murgiltzen ziren. Eta hori zen, eta gero beste helburu ere oso garrantzitsua ni haiek ezagutu beste giro desberdin batean eta ez bakarra ikastolan, ez. Eta esan dudan bezala ikasle jatorragoak ziren, eta edozein lekura joan zitekeen haiekin. Nik uste dut, implikazioa hor, haien artean ere izan da talde bat oso izan dutela olako sustraiak oso sendoak beraien artean, eta orduan kuadrilla bezala ere gehienak nola elkarrekin ibili diren, ez ziren egon behar bat besteari deitzen elkartzeko eta horrela bezik. Gehienak elkartzen zirenez gero, aski zuten gero bat edo bi hortik sakabanatuak zeudenak deitzea elkartzeko edozen bazkaria edo edozein afaria egiteko. Eta hasieran, ni Lizarra utzi nunean, hasieran nire urtebetetzea inguruan aste bat lehenago, aste bat beranduago dola, elkartzen ginen bazkaria edo afaria egitera bai. Ja gero haiek ere semeak eta izan zuten, eta orduan ez zen izaten nire urtebetetzean martxoan, baizik egiten genuen ekainan, oporrak, aurrak oporrak, haien semeak oporrak eta hartzen zituztenean, elkartzen ginen, edo Urbasan, edo olako lekuetan elkartzen ginen ere beti, baina esan daiteke jaia urtero elkartzen ginela. Batzutan 2 urte, 3 urte pasatzen ziren, baina askotan urtero elkartu ginen. Gainera, klaseak esan bezala, lehen promozioa ziren bakarra 6 ikasle, bigarren promozioa uste dut zirela 17, eta 3. promozioa zen 21. Orduan, lehen promozioa 6 bakarra, ikasle oso gutxi ziren, eta orduan ez zeuden irakasleak haientza bakarra beste irakasle bat jartzeko. Eta gela berberan orduan, bi maila desberdinak ematen ziren. 3 eta 4, 6 ikasle horiek zeuden 4. mailan eta beste 17ak zeuden 3. mailan. Orduan, irakaslearentzat gaur egun ezinezkoa izango zen, hori. Baina orduan, bolontade honez edo egiten zenuen, 6 horiekin azaldu zerbait, gero utzi lanean, eta gero beste 17 horiei azaldu, bitartean 6 horieri zerbait azaltzen zinen bitartean, besteak uzten zinun lanean, irakurketa edo ariketatxo batzuk egiten eta hola, eta gero 6 horiek
lanean uzten zenitunean, pues, ja bueltatzen zinen, bolkatzen zinen 17 orduan, pues, gaur egun ezinezkoa, eta, bueno, pues, garai haiek ziren, eta ilusioz egiten zenuen, eta pozik. Baina prestakuntza guztia, zoritxarrez, zen gazteleraz, matematika, SMS-en, gaztelera zer esanik ez, gaztelera uste du Santillana orduan zela, bueno, holako liburu guztia. Bakarra zegoen bat, irakurketa egiteko euskeraz, orduan ziren ipuinak euskeraz, eta ordu bat egiten genuen, pues hori, kontakizunak, euskerarenak, baina oso gutxi. Bai, bueno, han hori, esan bezala, soldadutik etorrita, orduan nik soldadura joan aurretik eman nun lehen maila, baina gero soldadutik etorrita, Felix irakasle honek zaharrenari ematen ziona, ja alde egin zuen handik, Lizarratik, eta orduan niri eman zidaten zaharrenak, ez, gela hori. Orduan gela horretan, eman itxun, beste 6 urte. Lehenengo 2 urteak bikoiztuak, esan dudan bezala, osea, 4 eta 5 gela berberan, eta gero 5 eta 6, eta ja gero ja bai bikoiztu ziren gelak, eta ja orduan gela guztia jarri ziren ja bakoitza bere mailakoak. Eta horre hon nintzen, ezkondu arte, ezkondu nintzen 81ean, eta 81ean ezkondu nintzen uztailan, klaseak ez galtzeko eta horrela, eta abuztuan etorri nintzenean, berriz, Feliciano Pinillosonek deitu nindun nire etxera, ja harremanaia gurea, ja zen lagunak bezala, deitu nindun esanez, San Fermin ikastolatik deitu zutela irakasle bat behar zutela. Eta gau, ni ezkondu berria nintzenez, pentsatzen zuen, nahiago izango nuela han Iruñan. Eta bueno, claro, jakinezan Iruñan zinula, eta zinela ibi behar egunero joan eta etorri, azkenean emaztearekin hitz egin ondoren erabaki nun baiez. Baina justo 3 egun pasatuta han Iruñan, irailaren lehen ikastolako 3 egunak, sartu zitzaidan nolako utxe egitea ikaragarrizkoa, pentsatzen Lizarra utzi behar nuela, eta berriz deitu nun Feliciano Pinillos esanez, ez mesedez jarraitu nahi nuela Lizarran, nahiz eta egunero joan eta etorri Iruñatik. Baina zoritxarrez, orduan errantzidan Feliciano, justo aurreko egunan ja beste irakasle bati ja errantziotela ja baiez nire utxunea betetzeko. Orduan, tamalez gelditu nintzen nahiko, oso gaizki, baina, bueno, ja gero ja bizia aurrera joan da, eta orain oso pozik nagoan, ez? Baina, bueno, bai, ni jarraitu zanko nunan Lizarran, bai. Ezen erabaki erraza izan, ez? Ezen oso gogorra izan zen, eta gainera ni kostatzen zait ikaragarri erabakiak hartzea, eta hori hartzea, bai aurretik esateko ez, osea, gelditzen nintzela Iruñan kostatu zitzaidan pilo bat, baina gero ja erabaki hartu nunean eta deitu nunean, eta errantzidanean justo aurreko eguna baiez ja beste irakasle bati esan ziotela, lurperatu zango nintzen pozik, jakinez ja antzen ja bukatzen nuela guztia eta ustekabe guztiak pasatzeko. Baina, hombre, heldutasuna hor dago eta helduagoak dira noski baiez, baina, nik esango nituzkeen ezaugarriak txikiak zituztenak eta orain dituztenak, baina 195 bat-batean egongo ziren. Orain dituzte ezaugarriak ere, txikitatik zituztenak bezala, eta bai, txikiak jatorrak eta maitagarriak ziren, eta orain jarraitzen dute berdin. Claro, urteak pasa, heldutasuna lortu dute, haiek ere ja izan dituzte ere bere seme-alabak, baina zenbait ezaugarri pilo bat berdin-berdinak dira. Horiek bere bizi guztian hor daude. Eta eskerrak eta zorionez hor daudela. Holakoak direlako. Lehenengo ikaslea izan nun lehen maila sartu nintzenean soldadura joan aurretik. Hura izan zen lehen promozioa. Baina ni gogoratzen dut haiekin nengoela, baina ni futbolari amorratua izan naiz, eta ikusten nun horiek, ni beste gelari klase ematen, eta ikusten nun horiek beste irakasle batekin zeudela, eta ni nire barruan jolas orduetan eta hola pentsatzen nun, ze pozik egongo nintzen horiekin, zen horiek futbolariak ziren, eta jolas orduetan jokatzen zuten futbolan, eta nire ikasleak
pues ja ez zuten jolasten, osea, han egoten ziren, beraien artean, eta oso gutxi, eta jolasten zutenak bi, elkartzen ziren hoiekin, ez. Eta nire barruan beti, bai, baina, klaro, gero ja lehen promoziura, pues, bai, lotura ezen izan hain indartsua hoiekin izan nuena baino. Lehen promozioa izan zen, eta oroimena oso ona dut haiena, baina izan dudan lotura hoiekin, pues ez nuen izan. Jarraitu dut, bai, baina hango, klaro, eske, ja behin ateratzen zerenean, haiek ere suposatzen dut, ez dakit, hango irakasle berriak, zuzendari berriak eta denak horiek, pues Nafarroineza inzena deitu ninduten, baina adibidez, 40 urte urrena egin zenean, bazkari hori, pues ikasleak bai deitu ninduten, baina ofizialki ikastolatik inor ez nindun deitu, harata joateko. Orduan, pues bueno, hala eta guztiz ere joan zango nintzen, baina koinziditzen zuen zela gure ikastolan nire gela alde egiten zuela eta argazkiak eta dena pues nahi zuten nian engelitzea, eta bueno, nik ere oso pozik, baina oso pozik joan zango nintzen ere Lizarrara. Baina ikastolarekin, pues ja gero ja, ni jarraitu dut haien prozesua, eta poztu naiz haien hobekuntza guztiak izan dituztenak, bai iraikuntzan eta bai irakasleen artean eta dena, baina gero harremana ofiziala benpinen, zuzendari eta beste irakasleekin eta, pues ez da oso sakona izan. Ikasleekin bai, baina ofiziala haiekin ez. Agian izango da nik ere ez naizelako hurbildu, ez dakit, baina haiek ere nire gana asko ez dire hurbildu, orduan, pues bueno, hortzen dago gauza. Bai, Rafael Sanjurjo izan zen, eso da, nire emaztearen lehengusu propioa. Eta bera bukatu zuen magisteritza, eta bere emaztea baita ere, bukatuak zuten magisteritzak, bere emaztea Segoviakoa zen, eta ezekien euskeraz. Baina Rafael Txok bai, euskeraz, eta ni bino hobe, ezekien. Eta orduan, klaro, behar zuten, urtero behar zuten irakasleak. Orduan, Feliciano Pinillosonek ere, egun batean, errantzian, oye, no conocerás, joder, pues mira, acaba de terminar un primo de mi mujer, y vamos, o sea, eta tal, eman nion telefonoa eta dena, jarri ziren kontaktuan, eta bai, eta orduan, ni Iruñera etorri baino, urte batean, egon ginen elkarrekin, Rafael Sanjurjo eta ni irakasleak. Ni jarraitu nuen horiekin, handiekin, eta Rafael etorri zen uste du, bai, talde bat, jaia gehienak neskak zirenak. Talde horrekin egon zen. Ez dakit ziren 17 neska eta 3 mutil, edo zertxo bait horrela. Laugarren promozioa uste dut izan zela, eta horiekin, bera horiekin gelditu zen, irakasle bezala. Ni jarraitu nuen horiekin. Eta gero urrengo urtean, ja urte bat elkarrekin egon ginen, eta urrengo urtean da, ni han jarraitu zango nun, irakasle bezala, baina urrengo urtea izan zen, pues hori, ja ezkondu nintzela, eta azkenean, pues, lehenago kontatu ditudan episodioak gertatuz gero, ja, gelditu nintzela Iruñan. Baina nire bizia, ni pozik bukatu zango nun Lizarran, bai, irakasle bezala, bai. Gorostidi ere, bai, Gorostidi gaixua ere hil zena, urte bat ere uste dut egon zela, bai, bera zuzendari bezala, bai. Eta bueno, badakizu, pues, zenbait gauzak oso onak ezarri zituen, beste batzu, pues, nik uste du elkartu behar, konsensu gutxi izan zuela, bai, eta orduan nik uste dut beste iritzi batzuk eskatu behar zitula, ezarri baino lehenago. Izan zen nahiko alderdi hortatik batzuk aztatu zituen, baina, claro, zen ikastola bat, nun ez zegoen zuzendaririk, eta orduan arau batzuk hor irakasleen artean, pues gelditzen ziren oso airean, ez? Jolas orduak batzuetan gehiegi luzatzen ziren, baina, claro, zegoen inorran zuzendaririk esateko, onaraino iritsi gera, ez? Osea, jolas ordua ordu erdikoa, ez da 45 minutukoa, ordu erdikoa, hombre, egun batean luzatu dezakezu, baina, claro, egunero itura bezala, eta zenbait gauzak, pues, claro, hor eskerrak bera arau horiek moztu zituen, eta bai, zenbait araua finkatu zituen, eta oso ongi ikastola batentzan ikuste dut olako arauak behar zirela. Zen bakoitza lan egiten genuen, pues, gure bolontade honez, baina gure airera, eta bueno, pues, hori bizi horiek pues, batzutan
Hasiera ni ez nun sakondu asko, baina hasiera bai, eta hasieran hori izan zuen jarraitzaileak izan zituen, baina kontrakoak bai eta bai ere izan zituen, ez. Ni beti, bera jarri zuena beti alde apoiatzen, eta zerbait gustukoa ez nuena, berari zuzenean, esan nion zu, begira, Jose Luis, nik uste dut hau eta hau eta hau, ez, baina hau egin behar dugu zen, eta bale, bueno, jazta, ez, baina, bai, nik uste dut, bere balantza batean orekatzeko bera egin zuena, nik uste dut oreka handia izango zela, zen nik uste dut ikastola behar zula, ja tamaina bat ja handitzen ari zen, eta horako figura bat, gerente zuzendari ez dakit nola deitu, baina behar da, zen bakoitza, bolontadez lana egiten dugu, baina batzuetan ez dugu oso zehatzak gauzak egiten eta helburuak betetzen, ez? Orduan behar dugu norbait ondoan esateko, hau astintzeko zertxo bait, graziak eta anekdotak pilo bat, lehenengo, hola bote pronto batean, batzuetan, bazekiten ikasleak bazekiten ungordetzen genituen azterketak, eta holako trikimailuak, holako ubide batzuetatik alkantiratarik sartzen ziren, joaten ziren gelara, gelak irekiak egoten ziren, ikustera azterketak, eta holako trikimailuak beti gero, klaro, urtearekin enteratu zera, ez? Hasieran ez zenekien, ez? Baina egin zituztela, ez? Gero ateraldietan, gaur egun, izango genuen ikaragarrizko isunak egiten ginunagatik, igual kotxe batean, joateko herritik baserrira, karretera bat oso estua eta oso meharra, zirkulaziorik gabe, baina igual kotxe batean joaten ginen 14 ikasle, ez? Eta orduan, orain dela 35 urte, gaur egun ezinezkoa izango zen, ez? Holakoak, ez? Eta, gero, zenbait astakeria, elurra zegoen, eta batzu, abaiatik, eskalera batetik, botzen ziren elurra egin zunean hemen, herrian, eta holako astakeria, gero konturatzen zerela, eta esaten zuen, orain hemen herrian norbait puskatzen du hanka, eta zer egiten dugu, baserrian han galduak, baina, zorionez izan ziren dena anekdotak, eta holakoak, ez. Gero batzutan ere, hori harritzen nindun, bazegoela neska bat, gelan zeuden neska gehiago, gero aurrerago ja elkartu ziren, baina ateraldi guztietara neska bat berdin zitzaion 10 mutilekin, 12 mutilekin, 18 mutilekin beti apuntatzen zen. Gero besteak, ondoren apuntatu ziren, baina hasieran neska horren holako ateraldietarako eta zuen grina gutxitan ikusi dut, ikasle gutxitan ikusi dut. Izena esan daiteke, Pili Marcos, bai. Ez, damutu ez errez. Alderantziz, egin nitunak bino gauza gehiago, askoz ere gehiago. Eta gainera, orain horiek ezagututa, noraino eman zezakeen, ze jokua eman zezaketen, bai, gehiago, baina, atzera ezin zera bueltatu, damutu ez errez, alderantziz, egin nuena oso pozik, eta hori, bakarra, nire barruan beti gelditzen den sensazioa da hori, askoz ere gehiago egin nezakeela, hoien alde. Zen, horiek eskua ematen zuten, holako gauzak eskatzeko eta egiteko, eta talde bezala, zen oso iraunkorra, zen oso talde oso ona. Bai, orain ikusten haien erantzuna eta zer elkartasuna duten, eta zer mugimenduak egiten dituzten elkartzeko nerekin eta dena, orain baloratzen duzu eta esaten duzu, zertxobait nire inprontan utzi nun, zertxobait egin nun, ez? Atzera bueltatuta, orduan momentu haietan, gaztea zinen 20 urte, 25, 24, ez duzu pentsatzen egiten dituzu gauzak, nire ezaugarria, irakaslea izan nahi nun, beti pentsatu dut gehiago lortzen dela ikasle batekin motivazioa positiboa jarriz, zigorrak eta horiek jarri baino, nire bizian, zigorra, batean bat igual, zigor txiki batean bat jarri izango dut, baina, zigorrak edo eskua jarri norbaiten gainean, hori ez da okurritu ere egitea, berez ez nulako nahi, eta gainera ez nun guztoko haula gurasoak ere, seme txiki bat hola ikusten banun maltratoa edo jo edo egiten zutela, inoiz ez dut jasan hori.
Orduan, baina bai, asko gauzak hoiekin askoz ere gehiago intzanko nun. Eta sentimentuak, bueno, ni hasieran nun irakasle sentimentua, maiten itun ikasleak, eta gaur egun berdin maitatzen ditut. Eta gaur egun konturatzen naiz, pues hori, zerbait egin nuela, ikusten, hoien erantzuna nolakoa izan den, eta urtero, esaten duzu, bueno, pues urte batean elkartzen dira, konbidatzen naute bazkari batera, egiten dute elparipet, tal cual, oso polita, dena. Baina ez, osea, ikusiz urtero deitu nautela, eta nire emaztea, nire semeekin harremana izan dutena eta dena, esaten duzu, joder, hau ez dago mundu honetan dirurik ordaintzeko hori, vamos, osea, holako sentimentuak. Ez daude hitzak deskribatzeko ze sentimentuen azalpenak emateko, osea, ez dago, ez dakit nola esan, bete-betea sentitzen naiz, osea, hitzarekin ezin dut azaldu, gehiago ezin dut ezer gehiago hori esan, osea, nire ez dakit zerbait halako arrakasta handi bat lortzen dutenek ez dakit noraino zer poza nabarituko duten edo sentituko duten, baina nik ez dut behar holako arrakasta handi bat, baizik urtero hoien erantzuna ikusi ondoren, ja hori ja niretzat da gehiena, ezin dut gehiago, sentitu. Ez, nik uste dut garbi gelditu dela hoien ikasle hoien jarrera nolakoa izan zen, eta bakarra, pues hori, bai, nik esan dudana, eta mundu guztiari esaten diot. Ezin duzu hoiekin beti gelan egon, baina ahalko bat zen, osea, urtetik urtera ikasle berberak eta denbora pasatuko ez balitz, hoiekin jarraituko nuke bizia bukatu arte. Baina, bueno, pues hori ezin da, baina harremana hori, gaur egun dudan harremana, askotan ere emazteak esaten dit, osea, es que no conozco a ningún profesor ni nada por el estilo que los alumnos le hayan tenido esta aceptación, ¿no? Eta nik esaten dut, hombre, ni beste promozioak eta horrela ez dakit, baina beste bizi bat izango banu, ez dakit, holako arrakasta hoiekin lortu zango nuenik. Baina, osea, zoriontsu guztia, ikustea hoien erantzuna eta jakitea hoien maitasuna, eta, klaro, nire maitasuna haiengan, bai, betirako izango da, nire promozioa izango da. Ez lehenengoa, ez bigarrena, ez nire promozioa izango da betirako.